7 urte daramatzagu kalean lortutakoa ospatzen. Lortzeke dauden oinarrizko aldarrekapenei kaso egin dezaieten eskatzen eta osasungintzan zein pentsioetan negozio egitea helburu dutenen eraso berria ekiditen. Mobilizazio horiek pentsionen sistema publikoaren aurkako jazarpen eta eraiste estrategia zein gure pentsioak izugarri murrizten zituzten erreformak aldatzea lortu zuten hein handi batean. Aurtengo lehen 6 hilabetetan premiazko eta ezinbesteko borroka dugu irabazteko. Pentsiodun guztien gutxienezko pentsioa lanbide hartzeko gutxieneko soldatarekin parekatzeko duten diru sarrera nahikoak bermatzea eta pentsionetan generoen arteko aldea murriztea laguntzea. 2025 hau zalantzarik gabe behin betiko urtea izango da horretarako. Deno batera, gizonok, emakumeak, langileak, pentsioduna, gaztea lortuko dugu. Pentsioak eta soldata duinak, pentsioa eta gutxieneko soldata, bizi baldintza duinak eskuratzeko aukera dugu oraingoan. Gora Euskal Herriko pentsioenen movimentua, pentsiodunak aurrera!